Baina zorionez, gaur esan dezakegu brotearen eragina nabarmen apaldu dela azkenetan dagoela, eta ondorioz kasik pasatu dela. Eskuartean ditugun datuek hala baieztatzen dute. Atzo, 25 umek baino ez zuten huts egin ikastolan, hau da, 2008, eta anbulategian 4 gaixo baino ez zituzten hartatu. Gastroenteritis-ak erasan da. Beraz, diogun bezala, brotea bere azkenetan dagoela ziurta dezakegu. Brotearen lehen zantzuak izan bezain pronto, lan talde bat osatu genuen. Brotea zer eragin duen jakiteko eta kasuen jarraipena egiteko. Eta hartu eman etengabean aritu gara une oro, lan talde horretako kide izan garen erakundeok. Hau da, herriko osasun etxea, ikastola, osasun publikoko Gipuzkoako zuzendari ordetza, Añarbe eta Usurle udala. Hala, udalak egunotan hartu dituen prebentzio neurriak, osasun sailak egindako gomendioei jarraituz hartu ditu. Eta neurri horiek, indarrean izan ditugu brotea zer eragin duen baieztatuak. Neurri horien artean, iturriko ura ez edateko autua nabarmendu behar da, besteak beste. Ezoikoa izan da egoera, eta ondorioz ezoiko neurriak hartu behar izan ditugu. Dakizuen bezala, azken egunotan hainbat azterketa epidemiologiko egin dira. Ur laginak hartu dira, eremu ezberdinetan, eta gaixoei kultiboak ere hartu zizkie laborategian aztertzitezen. Azterketa guztien emaitzak eskuartean eta osasun sailetik baieztatu dituzenez, esan dezakegu erroizpeko urarekiko esposizioa izan dela gastroenteritisa eragiteko arrisku faktore nagusia. Azararen 13, 14 eta 15. Hurrengo egunetan, gaixoekin izandako kontaktuen bidez hedatu da gaixotasuna, oso erraz kutsatu eta eratzen den birusa baita norovirusa. Egunez eguneko azalpena ematea garrantzitsua dela ditugu, tartean hartu ditugun hainbat erabaki hobeto ulertzeko. Azaroaren 15ean jaso genuen osasun sailaren lehen txostena. Gastroenteritisak izandako edapen azkarraren berri ematen zuen. Urte sasoi honetan, gastroenteritisa ohiko izan arren eta irailetik da Gipuzkoan 3 alditan gutxienik bortitz agertu izanagatik ere, egoera ez ohikoa izaten ari zela onartzen zuen osasun sailak. Azaroaren 16ean, ostegunarekin, jaso genuen osasun sailaren 2. txostena. Eta txosten horretan, erroizpeko ur lagin batean balio desegokiak atzeman zituztela azpimarratu. Horrek, birusaren edapenean eraginek izan zezakeela da, udalak une horretan bertan herria erabat Añarbeko urarekin hornintzea erabaki zuen. Eta orduz geroztik, Añarbeko ura izan dugu herrian. Birusak zenbateko iragina izan ote zuen eta ura zenbateraino kaltetu ote zuen argitu bitarte, osasun sailak iturriko ura ez edateko autua luzatu zuen. Eta aurko horixe bera eman zien Usurbildarrei bando bidez. Azararen 18an eta 19an hartutako laginen analisiek ez dute inolako alteraziorik erakutsi. Eta ondorioz, esan dezakegu gaur Usurbilgo iturri guztietako ura edangarria dela. Eta bertan behera usten dugula iturritik ura ez edateko ostegunean eman genuen aholkua. Herriko ur hornidura hobeto kudeatzea bera, egoki ikusi dugu agerraldi honetan hainbat xehetasun eskaintzea. Usurbilen bi ur deposito ditugu. Erroizpe eta Larbain. Eta bietatik hornitzen da Usurbil. Larbaingo urak Añarbetik datozenak dira, eta erroizpekoak bertako baliabideak dira.
Udal honek beti eman izan dio garantzia gure baliobide propio izan da Erroizpeko ura hedatzea. Erroizpeko urak Usurbilgo udalak berak tratatzen ditu bere bitartekoekin. Baina kontrola eta zainketa Añarbek eta Osasun Sailak egiten dute. Inoiz ez da halakorik gertatu. Lehen aldia da Erroizpeko ura ez dela eragingarria ondorioztatzen duten analisiak jaso ditugula. Urte hauetan guztietan egin diren analitiken emaitzak Eusko Jaurlaritzaren webgunean daude ikusgai. Edozein kasutan argi dago zerbaitek oraingoan huts egin duela. Baina gaur arrazoiak oraindik ez daude argi. Gastroenteritisa egoteak pasatu bada ere jakin nahi dugu zehatz zer gertatu den. Hori aztertzen gabiltza eta egin beharreko azterketa guztiak egiten. Nolanahi ere, argi dugu ezin duela berriro halakorik gertatu. Eta berme guztiak izan arte ez dugu Erroizpeko ura berriz erabiliko. Gure baliabide propioa, iturburu propioa zaindu behar dugu eta tratamendu naiz kontrol mekanismoak are gehiago zorroztuko ditugu. Udalak hartu beharreko neurri eta erabaki guztiak hartuko ditu edateko ura osasuntsua izan dadin. Esan bezala, bitartean eta bestelakorik ezean, Añarbeko urarekin ordainduko dugu herria. Ez nuke bukatu nahi, herritarrei gure esker ona adierazi gabe. Jakitun gara, herritarrek sufritu egin dutela, herriaren eguneroko martxa astindu egin duela orokor honen. Baina, usurbildarrek berriz ere jokabide arduratsua eta zilikoa erakutsi dute eta pazientziaz jokatu. Halaber, eskertu nahi diegu baita ambulatoriko mediku eta langilei, ikastolari eta Añarbe eta Osasun Sailari izandako jarrera eta egoera honen aurrean erakutsitako prestasunagatik. Krisi guztietatik ikasten da zerbait, eta honako honek erakutsi digu zein importantea den erakundeen arteko elkarlana eta komunikazioa. Guztiaren gainetik, herritarrak lehen etxiz. Horiexek udalaren adierazpenak, eta orain Josean Jarkideak azalduko du Añarberen. Arazoa, Erroizpeko uretatik dator. Baina, guri dagokigu unidade kontroli vigilantzia bezala, gertakizun honi jarraipen bat ematea, egungo egunetan, analiziak egitea guri tokatzen zaigu unidade kontroli vigilantzia geranez. Baina zuek berezela pertsona eta helarazten nahi ez herritarrei, ez? Añarbeko urtegitik datozen urak, Añarbek banatzen dituenak bere sisteman, garbi daude eta garbi egon dira hasieratik. Eta zentzu hortan, Usurbilgo udalak guztiago argitu arte, bere sarean Añarbeko ura sartu du. Hori, argi eta garbi gelditu da bila, biztanlerian lasaitzeko. Oain hitz egiten ari geana da, Usurbilgo uretan aurkitu diran analitika horietan, zer gertatu dan eta ze parte hartzea iran edukitzen Añarbeko urak, hor, unidade kontroli vigilantzia moduan. Egitu nahi nuke gauza bat, segur asko ez da oso zuzena gure aldetik gure arlopak ez diren gauzetan sartzea, xehetasunak eskatzen dizkigutu eta xehetasunetan aritzea beti arriskua dauka ez dakizkigun gauzei buruz iritzi edo iztapen okera. Nik orduan argitu nahi nuke gauza bat. Egia da, eta hori hemen daukagu idatzita, koliformeen eta ekolien neurriak horriek alterazio bat izan dira. Nik horiek zer dire, ze izaera dute, horiek buruz kasi gehiagitzeik degula esan dute, eta beraz atzeren nuke eta esan dira. Badakigu, dakiguna, eta da, koliformeen eta ekolien neurrian alterazioak egon dira. Badakigu, Osasun Sailak hala esan duelako, ur horren
urrurekiko harremanetik sortu dela, arriskuotatik sortu dela gaitza edo ez hori. Horraino, da, gu ez geuk erabaki degulako edo geuk baieztatzen degulako, baizik eta osasun sailak ala esan degulako baieztatu dezakeela. Hortik aurrean, gu astean baloratzen ea hori gogata da, iruditzen zaigala batetik iritzi ez kualifikatu bat, eta segura asko horrekin herritarrei ez digula benetan informazio fidagarririk ematen. Eta iruditzen zait, eta berretxinen duke Joseanek esan dakoa, nabarmendu nahi genuke neurriak hartu ditugula. Eta neurria hartu genuen ostegunean, eta neurri hori eutxiko diogu alik eta guztia ondo argitu arte. Eta da, usurbilean edango dela Añarbetik oinetutako ura. Eguneko etxe guztietara. Hori importantea da, herritarrek ere jakin dezaten. Eta gu bior, orain baino lehen hitz egiten hartu elkarrekin, duari gabe, ze niri iruditzen zen hemen elkarlan espiritua dago. Añarbek eta usurbilek elkarlan ari geha. Eta etorkizunean eredu elkarlean aritu eta eredu zorroztu, prebentzio, kontrol, tratamendu neurriak, horrelako berriro gerta ez nahi. Baingoz neurri garbila da, usurbilen Añarbek dago dela, eta bueno, hartzean